Kaixo neska mutilok, gaurko bideoan matematikaren arloan oso ezaguna den paradosa bat landuko dugu. Urtebetetzearen paradosa, hain zuzen ere. Paradosaren aurkezpena hasi aurretik galdera bat egin nahi dizuegu. Zenbat pertsona sartu behar dira gela batean, bik jaiotze data bera izateko probabilitatea 50% baino handiagoa izan dadin. Erantzuna pentsatzeko 3 segundo utziko dizkizuegu, baina denbora gehiago behar baduzue, bideoa gelditu ezakezue. Saiatu zure burua trebatzen. Erantzuna pentsatu duzue, ziur gaude zuetariko askok zenbaki handi bat proposatu duzuela, baina oker zaudete. Izan ere, jende gehienaren intuizioaren aurka, pertsona gutxi behar dira horien artean bik urtebetetze eguna partekatzeko probabilitatea handia izan dadin. Dena den, lasai egon. Galderaren erantzun zuzena zein den azaltzeko, probabilitate aplikatuaren arloan urtebetetzearen paradosa existitzen da. Tira, ikus dezagun paradosa famatu honek zer esaten digun. Paradosa honek jende multzo batean gutxienez 2 pertsonak urtebetetze egun bera izateko probabilitatea aztertzen du. Zoriz aukeraturiko 23 pertsonaz osaturiko talde batean, gutxienez 2 urtebetetze eguna berdina izateko probabilitatea erdia baino handiagoa da. Zehazki, 50,7%koa. Beraz, 23 pertsona edo gehiagoz osaturiko talde batean, ohikoagoa da gutxienez 2 urtebetetze bera partekatzea, kointzientziarik ez egotea baino. Ikus dezagun orain, zergatik gertatzen den hori. Froga hasi aurretik ohartxo bat. Urte bizurteak baztertuko ditugu eta edozein urtek 375 egun dituela kontsideratuko dugu. Kalkuluak errazteko asmoz, zuzenean lortu nahi dugun probabilitatea kalkulatu beharrean, horren kontrako probabilitatea zein den kalkulatuko dugu. Hau da, definituko dugu A gertaera hurrengo moduan. 23 pertsonatako bakoitzak urteak egun desberdin batean betetzea. Eta horren probabilitatea kalkulatuko dugu. Hasteko, taldeko lehenengo pertsonaren urtebetetze egunerako dauden posibilitateak kontuan hartuko ditugu. Kasu honetan, 375 egun ditugu 375 egunetatik. Jarraitzeko, bigarren pertsonaren urtebetetze egunerako dauden aukerak kalkulatuko ditugu. Oraingoan, urteko 375 egunetatik 374 egun posible daude, lehenengo pertsonaren urtebetetzeak kenduta. Orduan, 3. pertsonarekin berdina egingo dugu, eta prozedura errepikatuko dugu 23. pertsonara arte. Ohartu, 23. pertsonaren kasuan, bere urtebetetze egunerako 375 ken 22 egun posible daudela. Aukera guztiak biderkatuz, lortzen dugun balioa 0,497 da. Honek esan nahi du agertaera suertatzeko probabilitatea 49,2 dela. Aurretik aipatu dugun moduan, hasieran aurkeztutako galderaren erantzuna 23 dela frogatzeko, nahikoa da orain lortu dugun probabilitatearen aurkakoa kalkulatzea. Izan ere, agertaeraren kontrako kasua gutxienez 2 pertsonak egun berdinean urteak betetzea da. Beraz, unitateari haren probabilitatea kenduko diogu, eta 0,507 balioa lortuko dugu. Hori dela eta, frogatuta geratzen da 23 pertsonako talde batean 50,7%ko probabilitatea dagoela gutxienez 2 urtebetetze egun bera partekatzeko. Koka daitezen 2017ko aprilaren 23an. Egun horretan, El Clásico futbol partida bat egon zen, Santiago Bernabéu futbol zelaian. Zelaian, 23 pertsona zeuden, 22 jokalari eta arbitroa. Horien artean, bik, Bale eta Busquetsek urtebetetze egun bera dute. Uztailaren 16a, hain zuzen ere. Kasualitate hutsa dela pentsa dezakegun arren, behin urtebetetzearen paradosa aurkeztu dugula, badakigu hau ez dela kasualitatea, eta probabilitateak ziurtatzen duela, uste baino probableagoa dela 2 pertsonak urtebetetze egun bera izatea 23 pertsonaren artean. Urtebetetzearen paradosa eta arestian aurkeztutako adibidea ikusita, argi dago gure intuizioa eta probabilitatea ez datozela bat kasu guztietan. Espero dugu bideoa zuen gustukoa izatea. Hala izan bada, like eman eta zuen ezagunekin partekatu. Agur!